Ongi etorri, kabala berriro. Bueno, gaina, ja, pasa dira holako momentu intensoak eta narron berriro zaituko gara. Eta hortarako gaur ditugu super bi gonbidatu. Ongi etorri Amaiur eta Ana, aletxalo bero bat. Bueno, zer modu zaudete? Ongi. Bai? Bai, ondo, gabonak ostian berriz martxan hasten. Zaila da berriro errutina hartzea, ez? Bai, zea izate, ikasten edo, zu lanean edo tartean. Bai, ni lanean, hor lana bukatu dut eta behitzasiko dut beste bat. Eta lana amaituta gero super plan ona etortzea gurekin egotera ez da. Eta zemuz gabonak? Ondo, familiakin berriz elkartzea eta lagunekin giropolitza izaten da normalean, así que gustora. Badago apur bat nola da gabonen osteko blues edo horrelakorik edo... Bai, bizkat. Bai, ez da, zaila da berriro. Bai, behitzastea egunerokoa, gehiago bakarrik edo lagunik gabe. Gaine esan behar dago guraliak ez dura laguntzen ere ez? Torri zu autoan, SNPD-tik euripean ez da? Bai, kriston euria bazen istripu bat autobidean, Izan daiteke metafora nahiko polit bat, polita ezakiten. Baina metafora izan daiteke gagun apur bat post-gabon sensazio entrako, ez? Nahiko egokia dela post-gabon hau gero hitz egingo dugun gehian inguruan ere lotzeko, ez da? Bai. Ongi etorri eta super pasako ikusiko ez bai. Eta orain emango dugu unairi osoa. Arazoari aurre egiteko orokorrean lehen pausoa arazoa beraz zein den identifikatza izaten da. Gazteok ez gaude ondo eta ondo ez egon hori zerbait orokortua da eta zerbait identifikatua da. Gaizki gaude bai mentalki, bai materialki, bai zentzu askotan. Eta askotan gure etorkizunaren aurre jartzeak bertigo pixkat ematen du eta evidentemente ez emateko moduan. Badakigu etorkizunean datorkiguna ez dela ona izango. Eta forma zehatza ez dakigun arren, hostia interesgarri badatorkigula badakigu. Hauan hartza behin bakarrik bizitzen den bizitza batean, errexaza. Oso gustora ez da egiten. Eta hau izan daiteke agian gure ez, hain pilpilan dauden gaien oinarria, depresio, antxietatea eta bestelakoak. Ez dakit, bada garaia agian gure osasun mentala hitz egin dezagun. Eta horregatik, gaurkoan kabalan, belaunaldi krisia. Beraz, hasteko lehenik eta pein, badakit objektu bat daukazuela, hasiko gara nordaka objektua hemen. Bai, nik ekarri dut objektua. Azaldukot objektua. Bai, azaldu eta meset eskribatore bai, asko ez dute ikusten YouTubeen, orduan. Zer da? Ados. Nire objektua da agenda eta postitak, eta ekarri dut hori, nire egunerokoan parte dalako, gainera berriz urtarria, hasierak eta azterketekin eta bizitzaren antolaketa hori itxeko. Eta, produktibitateakin asko lotzen dut, eta baitza gero osteko estresakin eta betetze ez horren kulpa sentsazio horrekin bebai, eta horregatik. Bai, badire sentsazio asko nahasita ez da. Gaina ekartzu bi objektu orduan. Postitak eta agenda ez da. Bai, agenda gauzak bertan apuntatzen ditu dalako, baina gero postitetan, dana zehazten dutelako edo. Zerrena da, agenda zemarrazki dauka ikusten dut hor, baina entzakat. Bai, bilgune feministan agenda da. Promo. Bai. Urte hasi berri da, orduan bakizu agenda da bali maduzu, bilgune feministakoa. Bai, hori da, urteko agenda. Mila eskera Amaiur, oso egokian ikusten bai ez, gaina estresa eta guztia badator berriro. Hor polit hautziko egu. Egizan gustatzen zait morea, kolorea. Eta, zuk ekarri ez du objektuan. Ez nuen etxean nahi nuen objektua. Baina aligoz azalu, zer ekarriko zenuke? Bai, galetu ninduzun ekartzea osasun mentala errepresentatzen duen objektu bat, niretzat, eta nik ekarri nahi nuen hegazkinetan lo egiteko ematen diren maskara txiki horieko. Baina ez nuen etxean. Holako zerbait ekarri nahi nuen niretzat osasun mentalean edo izaten aldiren eritasunak bizkat horiek bezalako gauza bat direlako, gainean ematen dituzularik
ez duzu berdin funtzionatzen, edo jende ahun bat bezala, eta gero ere jendeen begiradari buruz, pixkat iduritzen zait hori ematen dugulako gure aintzinean ikusi nahi ez dugunarentzat. Bai, apur bat, olako partxe bat bezala edo Bai. gainean. Begira, oso originala ere ditzen zait, ez nuen inoiz lotuko hegazkineko maskara horrekin, baina izu, ulertzen zaila dela hori ekartzea behar bada, ez dago. Baina, bueno, hori daite lo egiteko erabili daiteke, ez da? Bai, hor gehiago zen begiradak entzen digulako. Ados, bai, disimulatzeko bezala. Ados, ba, mila esker, nahiz ez ekarri, bueno, partekatzegatik gurekin, ez? Hori, ja sartuko gara gaian orduan. Orduan, hasteko ingote refleksio bat, ez? Eta hortikin hasi gaitizke behar da. Askotan galetzen diogu, galetu zut lehenago ere, bai, ez zer modu zaudete. Eta ematen dudala galdera bat agurtzeko eta apur bat banala edo horrela, ez? Baina, zer moduz zaude, zer moduz gaude? Zein da benetan horren erantzuna? Ez dakit, bueno, pixkat igual zure galderakin lotuta, bai uste dut agurtzeko erabiltzen dugun zerbait dela, eta gainera askotan norbaitek aurrekoan lagun batekin hitz egiten, norbaitek noizbait ezetz edo gaizki gazela erantzungo bazauen, ez gaun jakingo zerrin, edo geratuko ginen, bueno, bale, ondo orduan, ez? Edo ez dakit izaten da, bueno, gaizki ikasten, estresauta, eta bueno, baina, pasauko da, ez, ondo. Eta beti dauku joera positibo orantz edo juteko, eta askotan igual ez dakigu gestionatzen gaizki egote hori edo. Bai, niretzat ezin da ez erantzun galdera hori. Beti jendak galetzen du, ongi zira, bai, baina gehiago politezia gauza bat da. Bai, ongi zira galdetu behar da, baina azken finan ez dugu entzuten pertsonak erraten duena. Gehiago, bai, elkarrizketan mintzatzean eta hor gehiago galdetzen balin baduzu, nola sentitzen zira, egiaziz nola zira, hor bai egiazko galdera da, baina niretzat ez da, ezin da ez egan, beti bai ala bai. Bai, azken finean bihurtzen da agurtzeko modu bat, ez? Eta zer modu zaude galdetzen zuzen bada, baina galdetzen baduzu untxa, zuzenan ez esan, ez. Zazu, bale, barkatu, ondo. Ez, hori da refleksio bat, ez? Ikusteko nola, agian galdera bat da pasatzen duguna aldiro, baina gero agian ez dugun benetan. Ez dugu espero erantzun negatibo bat horri, ez? Eta horrek dut gaur, arituko gapa espektatiba krisien inguruan, ez? Zer espektatiba genituen, zuek zenituzten txikitan etorkizunaz? Edo zer espero zenuten? Ez da erantzun potolo bat eman behar, apur bat zer espero zenuten ez dago zara zuentzat helduaroa edo horrela, ez? Zer boduz zaude galderari bai ondo erantzutea edo? Ezakit ni txikitan pixkat abentura zalea ikusten nintzen, munduan bidaiatzen eta egia gaur egun ikusten dudalarik nire bizia, ez da egiazkiz egiten dudana, edo behintzat abentura txikiagoak egiten dut. Baina egia da, nonbait badela gure bidean segitu behar den bide bat, eta zaila dela pixkat zure bide haundi hortan atxematen. Piskat bada burasoek edo jende arteak jaten dizutena, bai ikasketak eginen dituzu eta ikasketak eta gero lan eginen duzu. Eta lana eta gero zertatik ez familia bat egin edo. Eta zure txikitan amesten ari zinena, ez da baita ez bada bide hortan sartzen. Eta zaila da atxematea oreka bat horren artean. Ni nire ustez eneiz oreka hortan mementukotz gaur egun, baina polita da ikustat jendeak egiten duelarik egiazkiz nahi duena, zinez maite duelarik, zerbait erakartzen duelako, ere zerbait ateratzen duelako. Ezakit zu nola ziren zure bizi gauzekin, baina. Bai, pixkatzuk esaten zinun bide horretatik edo, nik bai esango nauke txikitan eta gainera neska izan da txikitan bai, ez? Beti irudikatzen dozuna dela, familia bat eraikitzea, hori, ez? Pixkat ikasketak amaitu ostian lanera salto itxia, familia bat eraikitzea eta zure bizitza hortara dedikatzea eta ziurrenik imaginatzen duzu zure burua egoera ekonomiko estable eta on baten, seme-alabekin, etxe bat, kotxe bat, eta nik uste dut gainera bereziki esango nauke neska gazteo izartzen duzkoen desira bat dela bai, hori eta igual mutilei edo txikitan amesten gehiago izten dutziela edo, ez
da sentsazio hori daukot. Bai, azkenak zaren digute ere txikitatik ez, ondo portatu, jarrera ona eduki, kasketetan, neskei, bueno, ez dut asango karrik neskei, baina egia, nire bizipenetik ere, nahiko presio zaitzen dela orokorrean behin izango za ikastak ondo maituko dituzu, ez, hori eta gero lana lortuko duzu, bueno, bago presio handia, ez? Bai, eta gainera betetzen ez baduzu frakaso bat edo zarela, ez? Edo ikasketak itzen ez baditzuzu zure gurasuak desio dauen moduan, edo jendartiak esartzen dauen moduan, frakaso bat izan altzen. Eta hortan segituz ere, ikasketak egiten dituzu, lan bat baduzu, eta familia bat baduzu ere bai, eta familia baduzularik ere, gero, bai, lanarekin aurrak izan behar dituzu, edo bestenaz lana utzi behar duzu aurretaz okupatzeko, egia da, emazte zirelarik, badela, berbada, oino gehiago bide on bat segitzeko. Ez da, baitez bada ona, baina segitu behar den bide hori. Bai, apur bat ezartzen duena gizarteak, ez? Eta, bueno, esperatiba hauek guztiak ez nik ere txikitan uste nuen izango nintzala, bueno, egora ekonomiko ona giro esan, heldua zarenean konpontzen da dana. Spoiler ez. Eta, noiz aportu zaizkizuen agian espektatiba hauek, edo aportu zaizkizu espektatibak, edo nola izan da prozesu hori? Berbada ikasketak hastean, nik psikologia hasi nuen, eta egia da ikasketak egitean lan egin behar dela, azterketak badira, gero udan lan egin behar da dirua izateko, eta gero hori ez dakit zenbat urtez. Sartzen zira erritmo batean beti segitu behar dena. Eta egia da hor utzi nuela pixkat ideia hori, baina orain ikasketak bukatu eta gero ez dakit osoki utzi dudan nire buruan beti ari naiz, bete nire abenturak izaten aldira, ez baitez bada Indiana Jones edo ezakitzak ikusten den bezala filmetan, baina nire abenturak horiek egiten alditut egunerokoan edo bidaia bat eginez ezakin duen, eta nire ustez ez dut osoki utzi hori, gero nire inguruan ikusten alditut pertsona batzu lagunak eta gehiago emazteak egia da, pertsona horiek uzten dituzte ere haien ametsak bodu maila dena, baina ez dakit utzi dituzun edo... Bai, ez dakit. Bueno, nik uste dut, bai, espektatibak bai doia zela pixkat ahultzen edo heldu itzen zaren bitxartien eta bizitza ezagutzen zoia zen einean, eta bai, ez dakit, bueno, egia da nik txikitan irudikatzen hauen hori ez familia ideala, eta, bueno, pixkat baztertu dotela, eta uste dut, gure belaunaldian bai gertatu den zerbait dela, ez azkenean krisian ezi izan garen belaunaldia garelako, eta horrek nik uste dut bai ezaugarritu izan dauela gure belaunaldiak pixkat espektatiba horiek edo estabilidade edo egonkortasun hori ez dauena eukiko. Bai, egia da azken finean egon dela guretzako ez da egon inoiz estabilidade bat gazte garelarik, ez? Eta ikasketetan sartzen zara, eta esaten dizute zure gurasoen belaunaldiak edo beraientzat ikasketak eukitzea zan gero lana eukitzea ziur, ikusi dugu ez dela horrela, ez dela hain erraza, ez? Eta ere, ez dakit etxe bizitza arazoekin, eta bestea, etena garestitzen ari da, orduan, horrelako belaunaldi krisi bat, ez? Bai. Eta horrekin lotuta esaten dute, gure belaunaldia, nik entzun eta askotan esaldia, suposatzen zuek ere, bai, ustango jazue. Gure belaunaldia dela lehen belaunaldia bere gurasoak baino nokerro biziko dena. Entzun duzu esaldia hau? Ez. Ez? Bai, nik bai. Zuk bai. Zegatik uste duzu esaten dela esaldia hau? Ezakit, nik entzun eta askotan agian gure gurasoak bazuten lan bat apurate kontratu luzeago batekin, etxe bat merkeagoak ziren erosteko eta dena, eta hori orain desagertu egina gainera, ez? Zer uste duzu, zerako presioa esartzen duela esaldi honek guregan? Ez dakit, nik uste dut lotuta dauela gure gurasoak baino okerrago biziko garen lehenengo belaunaldia bai gizartean edo momentu honekin, ez? Eta igual gure gurasoak gaztiak zirenien, ondikan askunde etengabe bat posible zanan ideia bat zauen, eta beti oberantz jungo ginela, bai ekonomikoki, sozialki bai eskubideak irabazten jungo ginela, eta igual gaur egun bai da aurreko galderan bota dugunetik, baina espektatiba horiek erortzen daia zenean, eta zelan
krisiak ezaugarritzen dauen belaunaldia garen bai, ikusi dugu hazkunde etengabe hori ez dela posible, eta eskubideen galera bat bai etortzen dabiela, eta igual horregatik da gurasoak baino okerrago biziko garen lehenengo belaunaldia ja garela badakigu, ez dakit. Gero, ez dakit janegia den hori, baina dependitzen du ze mailatan, berbada ekonomikoki ez girela hain ongi bizituko, baina iduritzen zait gaur egun badugulala ere kontzientzia bat, adibidez gure izateko manerari buruz edo berbada gure burasoek ez zutena, ez dakit nire burasoek behintzat iduritzen zait, bai bide hori segitu dutela, galderarik pausatu gabe eta 50 urtetan hor iratzartzeko eta errateko baina zer egiazkin maite dut, zer egiteko gogoa dut. Eta iduritzen zait, berbada egia da ekonomikoki edo sozialki, berbada ez girela hain ongi bizituko, baina maite dugun gauzen egiteko gehiago ala ere. Ezakit iduritzen zait guk, berbada ezakit COVID garaiari buruz edo klima arazo guzti horiei begira, berbada badugula kontzientzia bat erraten diguna, bai, orain bizitu begira, orain, ez berantago edo, eta berbada ekonomikoki edo ez girela hain ongi bizituko, baina gure nahien arabera gehiago ala ere, eta azken finean berbada hori alde positiboago bat dela, ezakit. Bai, izan daiteke ere azken finean, esan dezuna, egoera materialak, baina energia gure gurasoen eta belaunaldiek bazutela asko ez presio gehiago bizit modu super zurrun batera emateko, eta guk naizta horrek apurtu behar bada gizarterekin gaur egun ez zorionez, eskubide gehiago ditugu eta baitzu aukera gehiago hortarako, ez? Hori izan, bai, izan daiteke. Bai, ez dakit, aukera aldetik edo igual, esaten duzu? Bai, aukera aldetik edo ez dakit, iduritzen zait adibidez lana eta gero guk gehiago izanen dugula gauza hori jateko bete joanen naiz antzerkirat edo dantza egiterat edo maite duzun zerbaiten egiterat. Aldiz gure burasoen belaunaldian iduritzen zait gehiago zela bai lana. Ez dakit, baina guk badugula gehiago kontzientzia hori, bai lana bada, baina maite dizudan gauzak badira ere ondoan. Bai. Igual izan leike biaz de escape moduan edo, ez? Bai, nik bai ikustot pixkatolan igual aixialdi espazio horrek edo behar ditugula pixkat zurrunbilo horretan igual bizigare eta biaz de escape batzuk edo behar ditugu eta igual da hor aixialdian edo bai, edo parranda izan alda, edo bestelako espazio batzutan bilatzen ditugula. Bai, azkenan, gure osasun mentala bermatzeko modu bat da, ez egotea karek lanean pentsatzen, ez hori azken fina ez da bat ere ona. Eta horrekin duta, apurketa honek edo, ez dakit, belaunaldi apurketa hau edo gure espektatiba apurketa honek zelako eragina du gure osasun mentalean, azken finean oso gogorra da jasa. Da izatea naizta alde positibo batzuk euki, baina da zerbait ezberdina eta horrek baditu ondorioak, ez da, edo nola ikusten duzu? Ez dakit, barekit ikusten dela pasadugun garai zail hori hor gehien bat pandemiarekin eta ikusten da pandemia garaian jendeak atxiki duela, zinez bai atxiki behar izan duela mentalkieta eta ikusten da orain garai hori pasa eta gero pixkat dekompensazio bat bezala badela. Jende hainitzek laguntza behar du. Edo zoin laguntza, baina laguntza behar du. Eta ezakit, zure galdera ustez. Agian ez da nahi izan da, superviventzia modu batean gaudela pandemia garaian eta horita gero batean izagula kontroletik atera dena, ez? Bai, eta zango nuke bai, pandemia ez pixkat osasun mentalakin eta lotuta, pandemia garaia izan dela momentu oso ez dakit bortitza edo bizi izan dugula gaztiok, bai bizi dugune bizitzako faseagatik eta horrez gain errudun bihurtu gaituztela pandemian, ez? Eta askotan entzun izan dugula bai gu garela pandemian errudunak, kalera irtetzeagatik gure aixialdi eta eskape momentu horrek bilatzen nahi izateagatik edo lagunekin egoteagatik simplemente, ez? Eta bai horren errudunin gaituzte eta horrek gure osasun mentalian bai eragin bat eduki dago, ez? Eta kulpa sentsaziotik eta
eta bakarrik egotea ere, erraten zen hainitz, ikasle hainitz bakarrik zirela, haien pisuan, ezin zirelako sartu gurasoen etxera, eta ezakitzuk nola bizi izan duzu, baina nik zinez niri duritzen zait 2 urte galdu ditu dala nire gaztaroan, egiazkiz, pasan naiz nire 21 urteetatik, 23 urte arte, deus bizi izan gabe, kasik, eta ez dakit zuretzan nola den, baina nire lagunetan ikusten dut izan da, pixkat pandemia garai hori lasaitu delarik, pixkat eksplosio bat bezala, denak atera bergira, dantzatu behar da, orain bestenaz ezingo dugu dantzatu, zinez gauza bat baliatzeko behar hori, profitatzeko behar hori, eta ezakit, nire ustez, jendaz zinez atxikia izan da, hola, ez deus egin gabe pixkat preso, eta bat-batan egin alderantzizkoa, nola bizizan duzu, baina... Bai, nire bai, egixe esan hori izan zen, 18 urteetan sartuta bat batean 20 urte, eta ez dakitula. Baina, bai, eta gainera zuk esan dozunakin ez, momentua bizitzea, igual lehen esan dozun kontu batetik lotuta, bai uste dut ala, zelan etorkizuna inez egon korrik usten dugun, eta ez daukogun gure etorkizunerako heldulekurik, ez dakigun nuningo dugun lan, zelan bukatuko ditugun gure ikasketak, bukatu halko dugun, osea, ez, segonkortasun batek edo ardazten dauela gure realitatea, eta orduan behar ditugula, hori ba, aixialdi momentuak, juerga momentuak pixkat ebaditzeko errealitate horretatik. Eta bai lotuko nauen hori gure osasun mentalakin segero, egunerokoan igual jendia ez da ondo, baina juergan ematen dau, mundu guztia dauela posik edo. Bai, da apura kanalizatzeko modu bat, ez? Kanalizatzeko barruan daukagun ez egonkartasun hori, bendik ere ikusunez, aiz donostin ere horitzen nahi, zegontziak krison izkanbilak parrandaz izanean. Bueltan, eta etzan inoiz gertatu hori. Eta nintzen flipatzen, esan, ostras, jendeak daukan barruan tai hori da horrela kanalizatzen. Eta, klaro, kanalizatzeko modu bat bada, bapur bat aixialdi hortara alkolakin aldezu galdutan, gero ere bai, psikologoak behar ditugu ez da. Esan dute orain, psikologora jutea dela supergantzitsua, baina librean ere oso garestia da, ordu nor badago, ez? Zer nola ikusten zai, ez psikologa zarela, nola bizi duzu hori? Bai, egoalean ezakit nola pasatzen den, baina iparraldean segur da biziki garesti dela eta gehienetan jendea ez dela joaten psikologo baten ikustera urgentzat, lehen gauza biziki garesti delako, gero badelako ere ideologia bat ere psikologoa pixkat soroentzat dela ere pixkat. Estigma moduko bat ez? Gero, orain barakit Ipar Euskal Herrian badela Frantzian egin duten lege gauza bat bezala, medikoaren gana joaten balin bazira, ematen dizu ordonantzia bat bezala joateko psikologia ikustera. Horrek pixkat hobetzen du, baina ezakit jendeak ala ere baduen pausu hori joateko norbaiten ikustera. Gehienetan, askiz zaila da pertsonalki ere, erratea, hor, eneiz ongi sentitzen, deia onartzea eneiz ongi sentitzen, eta norbaitekin aipatzeko behar nuke. Hori pausu zaila da, eta egia da, helduden pausua dela norbaiten ikustea, eta badakizularik ezakit, €100 edo €150 eman behar dituzuna. Tampi enez joanen ikustera. Bai, nik uste egoalan oraindik are garestiago zen daiteke psikologora joatea. Bai, nik ez dakit zintzuk dien presioak edo, baina bai, eta batez be osasungintza publikoan horretarako sarbiderik edo ez dagoenean, eta gainera baliabideak oso murritzak denean, nik pertsonalki ez nazman, baina inguruko jentia bai edo beharra euki da horretarako, eta inungo laguntzarik ez ematea, ez? Eta azkenean psikologo batek ez dakit, baina €60 edo balioko da orduan, bai, oso jente murritzaten dako sortuta dago. Baina gazteak balin bagara berko egu, ez balin bako dugu dirua gurasoi eskatu laguntza, ze hola ibiltzea ordaintzen ez da posible, ez dakagolako dirurik, ez? Horren apur bat, amaitzeko guzti honekin, zein uste duzu edala irten bidea egora honentzat? Ala urtsoa berrezten bide bat, ez dakita bizi zaiteke, sortzea gizartearentzat beste alternatiba bat, zaintza alternatiba bat dana, salea. Bai, nik horrezango nahuen alde batetik igual osasungintza publikoa indartu behar dela, eta hori instituzioi eskatu behar jaki, eta ikusten dugu dai azken hastietan osakidetzakin gertatu dana, ez? Eta alde batetik hori egongo zen,
Eta gero bestalde zuk esan dozuna, ez? Pixkat bai dela alternatiba komunitario bat bilatzia, eta igual pandemia garaian gainera zaintzaz ere ekin gertatu zen moduan, ez? Auzotarren edo herritarren artean sortu ziren zaintza sare batzuk beharra zauen momentu baten, eta bai ustot pixkat hori dala irten bidea, sare kolektibo batzuk sortzea, eta benetan bizitzak eta gure osasuna sostengatuko dauen komunitate bat osatzea. Orokorki bai ados naiz, erraten duzun bezala, osasungintza publikoan gure osasunaren parte handi badala ere osasun mentala, nire ustez, bada osasun fisikoa, baina osasun mentala ere bai, eta hori kondutan hartu behar da, nahi ala ez, gaur egun gainera behar handiak badira, beraz hori kondutan hartu behar da zerbait egin behar da horrentzat, eta gero egia da gure gazte egoerari buruz, bai ezakit lotura sortu behar da, ezakit nola egia jateko, baina lotura sortu behar da. Bai, azken finean ben sana inkorpore esan osan dute, burua sontxoa ekitzeko eta gorputza lotuta dijoa, ez da hori. Bai. Horren esan ezakegu, egin behar duguna zaindu geure artean, zaindu geure burua, saretu gure artean, ez da? Bai. Orduan, azken mezu esago nuke, nik bialiko dena da, zaindu dezagun geure burua mesedez, denok, eta goazen arreta jartzea horretan, eta laguntzen saiatzea bat besteari, ez? Eta gehituko nuke behar bada, galdetzen dugularik zer moduz hori, ongi galdera hori, egiazkiz behar bada batzutan goitatzea egiazko erantzun bat, egiazkiz pausatzea hori ez justu politezia bat entzat, egiazkiz nolazira. Aldaketa bat gure jarreran apur bat hor. Bai, eta igual horrekin lotuta, sare batzuk eukiko genitxun benetan elkar zaindu ahal izateko, ez? Eta zaintza modu kolektibo baten ulertuta, samurraua izango zen, ez? Albokoa zer moduz dauen galdetzea eta benetan entzuna izatea. Bai, hori normalizatzea azkenean. Beraz, mila esker etortzeagatik, zaindu ezagun gure burua eta galdutu ezagun benetan zer moduz gauden, baina zinez. Beraz, mila esker etortzeagatik neskak eta txalo bero. Eskerrik asko. Zuei.